Ez dakit zemuz ikusiko dan bideo hau eta zemuz entzungo jazuen ze, bueno, larun bat atxaldea da, ja ilunduta da, eta normalen egun argitan grabatzen ditut bideok, eta ahotsare ez daukat oso ondo, ze atzo Berri Txarreken kontzertun izan nintzen, azken aurreko kontzertun, atzo ostirala. Eta hoxe, bueno, ba, oaintxe bueltatu geha Iruñatikan, eta bideo grabatzeko gogoan eukan, ze, bueno, ba, atzo kontzertu izan ginen esan bezala, ondo oso ondo, kontzertu oso ondo pasa genuen eta oso guzti on ginen, baino haserre bukatu genuen. Haserre bukatu genuen, titulon ikusiko zenuten bezala, erretzaile kuadrilla batengatik. Ja, ba, erretzaile batzukin diskutitzen aitu ginen, eta ba, horrekin haserre bukatu genuen, eta hoxe, ba, zerbaitekin haserretzen naizenen eta zerbaitekin kabreatzen naizenen askotan ikendeten bezala, ba, bideo baten botatzeko gogoa daukat. Eta horregatik, ba, bueno, atzoko kontzertuta parrandatxotikan ahotsa pixkat ikututa daukat, eta igual pixkat diferente nabarituko jazue, eta esan bezala, ba, ja ilunduta da honez, ez dakit argitasunetikan, eta oso ondo nola geratuko dan bideo hau. Baino, kabreatuta nao, eta, ba, bida, honi buruz hitz egin nahi dut pixkat, eta horregatikan bideo aiteko gogoa daukat. Berri Txarreken azken aurreko edo azkeneko kontzertun izan baldin bazeate, bueno, teknikoki azkeneko kontzertua oraindik ez da izan, gar gauen dalako, baino, bueno, imaginatzen dut arauak berdinak izango diala, sike kontzertu neon baldin bazeate ikusiko zenuten, pantaila handi baten jartze zitula hainbat mezu, hoien arten bat erraldoien ezin zala erre, bai, osea, kontzertu gunen ezin da erre, eta kartela gaudalde guztitatik baita ere esaten ezin dala erre. Baina ze pasatzen da, ba, jende bati oso gutxi inporta zaiola erretzean debeku hoi, eta ez dutela kaso egiten. Atzo bertan, ba, hoxe, kontzertu hasi aurretikan ja gure ondoko batzuk erretzen hasi zian, eta esan genien mesedez, ba, debekatuta zeola eta favorez ez erretzeko, eta, bueno, kaso intziguen eta itzali zuen zigarroa, baina gero ja kontzertua hasi zanen, ba, zigarrok ugaritzen hasi zian eta gero eta jende gehiago hasi zan erretzen. Eta bueno, ba, pixkaten pazientziakin aguantatzen duzu, baina eske ja iritsi zan momentu bat, gure aurreko gerretzen, gure ondoko gerretzen eta gure atzeko gerretzen haiziana. Eta bida, ba, zen nahi ezu esatea, ez da bat ere erosoa hainbeste ketragatzen haitzea. Benetan, ez da kapritxo bat, molestatu iten du. Bale? Eta, joder, bazu baldin bazaz kontzertu batea, eta alde guztietan jartzen baldin badu ezin dala erre, eta derrepent ikusten baldin bazia inguratuta, erretzen, etengabe erretzen nahi dan jendeataz, ba bida, ba bai, ba molestatu iteu. Orduan, ja haiatu zen momentu bat, erretzaiez inguratuta ikusi ginana, eta esan ningenien, ba aurreko esan genien, mesedez, oza, ezin da erre eta mesedez, ez erre, ondokoi eta atzekoi. Ez nago seguru uste batzuk kaso intziguela eta utzi zuela erretzeaz, beste batzu esan eta jiratu eta ila kaso ikez eta berdin-berdin segi zuen, eta atzen zeon neskako adria bat baita erretzen izana eta esateakon batziguen kaso ikin. Eta ba neska hauekin diskutitzen jarri ginen, ze esan eta puto kaso iketzi guenen eta gaina zan, ba hoxe ez, la, bueno, ez molestatu utzipaken eta guk erretzen segiko deu. Eta neska hauekin diskutitzen jarri ginen, ze gaina esan genienen, esan ziguen, ez du inun jartzen debekatuta da honik. A ber, xa, ez nazazu tontatzat hartu mesedez, bale, hor pantaila erraldoi baten egon da kontzertu hasi, baina ez dakizen baden bora guztin zehar, oain argik itzali dialako, baina pantaila erraldoi hortan zion mezu argi eta garbi bat, erraldoia, ezin da erre. Eta gero zeuden, areto guztitik zehar, kartel pila bat jartzezuna ezin dala erre. Orduan, ez iazu esan, ez du lainun jartzen, ze gezurra da, baina bueno, hasieran hoi, ez eskeztu inu jartzen. Vale. Gero, zan, a ber, berriz esan genion, a ber, zan, ez esan gezurrik, debekatuta dago, kartela daude, mese ez eskatzeizut, ja, ez erre gehiago. Ta horrekin esatezun, da, a ber, azuka 12.000 pertsona juntatzen baldin badiluzu kontzertu bateako normala da erretzea. Ja, 12.000 pertsona daude, baina zu zauden ere atzen, zuk daukazu zigarro bat eskun, eta nik esaten baldin baizut, mesedez ez erretzeko, zigarroa eskun dezula ez iazu esan, zen nahi ezun ikitea? Nola zen nahi ezun ikitea? Esaten nahi naiz, nire atzen zaudela, zure keatra gatzen nahi naizela, eta mesedez zigarroa itzaltzeko. Osea, eske ezin dezuki alako muturra, zigarroa hemen daukazula esateko, zen nahi ezun ikitea? Joder, itzali, piti goi, osea, itzali, eta bai, ba, igual beste 5.000 pertsonak erreko due,
Baino nik eskatu baldin badizut nereatzen zaudelako eta da holako kartel pila bat esaten ezin dala erre eta eskatu baldin badizut mesedez ez erretzeko, joder, ba etzaite jarri gaina txula, etzaite jarri gaina esaten zen nahi dezun ikitea, hainbeste mila pertsona juntatzen baldin badia normala da. Ostia, ba oso jarrera bereko jairuitzen zait, osea oso individualista eta ez dakit, tio, osea, errespetu falta izugarria iruditzen zaiz zure ondoan dagoen pertsonarekiko. Osea, nola zen nahi dezun ikitea? Ba nahi dut zigarroa itzaltzea. Eta beste 5.000 pertsonak erretze baldin bagoe, ba igual erreko dute, baina igual urrengo kontzertu baten, ba 5.000 pertsona hoien ondoan dauden, beste 5.000 pertsonek esaten baldin badiete mesedez ez erretzeko, ba igual errespetua zer dan ulertze deudenok, eta gainontzekok arnastu dezakegu, beste enkea tragatu gabe. Osea, egitan, kriston mala hostian jarri ginala, eta gaina diskutitzen jarri ginen kontzertu erdin, eta egia da, ba, kontzertuaz disfrutatu nahi genuen, baina hostia, molestatzen dizun zerroi baldin badao, esan, eta gaina ez, paizue puto kaso ikiten, eta gaina erantzuna baldin bada, bueno, disfrutatu kontzertuaz, bale? Osea, utzi paken eta disfrutatu kontzertuaz. Ba ez, ezin dut ondo disfrutatu kontzertuaz, ezin dut ondo disfrutatu kontzertuaz, gurekin dagoen lagun bat erdika tarrokin baldin badago eta mundu guztian kea tragatuz etxo polvo geratzen baldin bada. Aba ez, gaina hori ez dakit, osea, izugarrizko pena eman ziten baita jarrera hori izatea jendeak, ze egia da, igual dala, nik ez dakit, aurre iritzi moduko bat edo aurre suposatzen diot pertsona batzuri, ba ez dakit, berri txarrak bezalako talde baten kontzertura dijoan pertsona bati aurre suposatzen dizkiot balore batzuk. Egia da, igual ez daukala hola izan beharrik, baino ba berri txarrakek jotzen ditun letrak kantatzen dituzten pertsonei ba balore batzuk aurre suposatzen dizkiet, ze ez dakit, osea, esan nahi askoko letrak dauzka berri txarrakek. Orduan, entzutea nere atzeko neska talde hori, abesti hoiek abesten, letra hoiek abesten, hainbeste esan nahi daukaten letra hoiek esaten, eta gero, mesedez errespetua eskatzeko garaien kasoik ezikeak, baina, decepzio handia da. Osa, ez da bakarri jazia zula puto kaso egiten. Osa, da, zu kontuatzea altzea ze talden kontzertu etorri zean. Kontuatzea altzea ze letra kantatzen nahi zean. Gutxinez errespetu pixkat eukitzea ez alda pixkat koherentea, osea, zure burua zaratago ikusi aldezakezu kolektiboan edo hemen gauden pertsona guztik eta zure aurrean dagoen pertsona honek eskatu dizula zerbait, eta ez diozula puto kasoekin. Ez dakit, osea, netzako oso decepzionantea da, eta hoxe, bakarreatuta bukatu genuen, eta kontzertu askotan eta leku askotan gertatzen den jarrera bada, erretzaileena. Osa, oso oso jarrera bereko jadala iruitze zait. Zuk erre nahiko dezu, baino debekatuta baldin badao, eske mundu guztiak egiten du argumentuak ez dit balio. Osa, ze, banei izorratzeit zure keatragatzeak. Eta bai, badaude kasu batzuk, nik erabakitzen detena, ba, erretzen den lekutara jun eta ke hori tragatzea, baina hori nik erabakitzen dut. Osa, ni jugute baldin manaiz kontzertu batea, eta kontzertu hortako lekuan esaten baldin bada ezin dala erre, ba nik eskatzen baldin badizut mesedez nire ondon ez erretzeko, ostia, saiatu errespetatzen. Eta ez iazu esan lehenengo gezurrik, eskestu inun jartzen ezin da nik erre, eta gero eskezi iazu erabili argumentu bezala, eske 12.000 pertsona elkartzen baldin badituzu normala dau gertatzea. Osa, ze orduan nik zure trago hartzen dut, nire katxira botatzen dut, eta nik edaten dut zure tragoa, ze, aklaro, eski, 12.000 pertsona duen leku batean normala da horlako gauzak ere gertatzea. Ez dauka zentzuik, eta egitan oso amorrazita bukatu genula, eta kriston pena ematen dit, ba berri txarraken azken aurreko kontzertua zapore horrekin bukatzea, baino, ba bai, ba eragiten dit, eta, bueno, baixe, kabreatuta bukatu genuen, atzo izan zen, baina gaur oraindik ere kabreoak eragiten dit, ze behin da berriz errepikatzen den situazio bada, eta bota nahi nun. Eta, jazta, osea, kolpetik bota dena, normalen bideok ez zaizkit kolpetik ateatzen, baina hau nik uste jungo dela, atea zaiten bezala xe. Erretzaiek zeaten pertsonai, benetan, eskatu nahi dizuet pixkat pentsatzeko, zuen ondon dagoen beste jendean gan, ez da bat ere erosoa zuen kea tragatzea, ez da
kapritxo puta bat, osea, benetan molestatu iten du. Orduan, esfortzu txiki bat eskatzea izuet. Osea, saiatu zuen burua zaratago pixkat ikusten, eta gainontzeko hoi zuen ke hori, ba, ez tragatu arazten. Eta listo. Eskerrik asko bideo ikusteatik. Eta hurrengora arte. Aio.